Kaixo lagunok, egun berri bat, gai berri bat. Gaurkoan mikroipuinei buruz hitz egingo dizuet, baina bera. Itxaron pixka bat, lehenengo nire burua aurkeztuko dut. Ni Noa Rojo naiz, 14 urteko neska bikaina. <laughs> Bueno, eta 14 urteko neska mutil ia guztiak bezala DBH laugarren mailan nago. Euskerako ikasgaian gai hau eman dugu, eta zuei azaltzea bideo baten bitartez ideia zoragarria iruditu zaigu. Baina ber, badakizue zer den mikroipuin bat? Baina Noa, ze galdera da hori? Ez dira oso azkarrak izan behar jakiteko. Errealitatean egia da, galdera erresa da. Baina bueno, badazpada ere azaltzen dut. Zer dira mikroipuinak? Hitzari besterik ez dugu erreparatu egin behar zer den jakiteko. Mikroipuinak ipuin oso oso laburrak dira, 100 hitz baino gutxiagoz osatuak, baina txikiak izan arren asko adierazten dute. Beti daukate metafora bat, zerbait irakatsi nahi dute. Baina badakizue zer den dibertigarriena? Pertsona bakoitzak esanahia perspektiba desberdin batekin ikus dezakeela. Hau da, agian zuk interpretatzen duzu era batean eta ni beste batera, baina hala ere biak ondo daude. Literatura generoen barruan, mikroipuina lirikoa zein narratiboa izan daiteke, baina ohikoena narratiboa denez horretan sakonduko dut. Estilo narratiboaren definizioa da pertsonaiek esaten dutena helarazteko modua. Haren barruan hiru estilo desberdin aurkitu ditzakegu. Estilo zuzena, pertsonaiek esan edo pentsatzen dutena, ezer aldatu gabe jasotzen denean, non marrak eta komatxoak erabiltzen dira. Zahar estiloa, bai pertsonen hitzak bai pentsamenduak lapurtzen direnean, bakarrik komenigarriena helarazteko. Eta azkenik zehar estilo librea, narratzailearen eta pertsonaiaren ahotsak batera jartzen direnean, aditz nagusirik gabe eta markailurik gabe. Beno, ikus dezagun nolakoa den mikroipuin baten prozesua. Baina idazten hasi baino lehen aukeratu nolakoak izango diren gai hauek. Lehenengo, aukeratu nolako sentimendua transmititu nahi diezun irakurleei. Adibidez, beldurra edo nostalgia eta abar. Gero, emozio horren inguruan pentsatu gatazka bat eta zuzen eta labur idatzi. Argi dago ezinbestekoa dela pertsonai baten bat egotea zure istorioan. Komenigarriena bi egotea da, baina ber, bakarra badago ez da ezer gertatzen. Istorioa laburra denez ezin duzu deskribapen oso sakona egin, bakarrik gauza garrantzitsuak aipatu eta ya está. Irakurlea kokatzeko eszena bat behar duzu, ez gehiago, bakarrik bat. Behintzat saiatu, bi behar badituzu ez da ezer gertatzen. Gauza da, pertsonaientzako deskribapen laburra behar den bezala, eszenarentzako baita. Xehetasun garrantzitsuak bakarrik. Azkenik, narratzaile bakarra erabili eta argi izan behar duzu ea lehenengo edo hirugarren mailan egongo den. Zergatik lehenengo edo hirugarren pertsonan? Beno, bai, hasteko gehien gomendatzen diren pertsonak direlako. Hau guztia argi edukita gero hasiko zara mikroipuina idazten. Idatziko duzun lehenengo gauza gatazka da. Hau da, lekuaren edo pertsonaien deskribapenen gabeko hasiera. Hori guztia saltatu eta joan zuzen gatazkara. Zerbait drastikoa, atentzioa lortzen duena. Ez dakit, adibidez, kontatu pertsonaiari gertatu zaion, zerbait gogorra. Eta hor, ahal duzu pixka bat pertsonaiari buruzko gauzak esan edo nolakoa den, erakutsi. Arraroa dirudi arren, zirriborroan idatzi nahi duzun adina, geroago laburbilduko duzu eta. Zirriborro horretan idatzi bururatzen zaizun guztia. Hortik aukeratu garrantzitsuena eta historian sartu. Baina sartzerako prozesuan saiatu esaldiei distira moduko bat ematen. Bukatzeko izenburu erakargarria jarri behar diozu irakurleari harrapatzeko. Ongi da, suposatzen dut azalpena eta gero badakizuela zuen mikroipuina nola egin, ezta? Zer ari zara esaten? Ez dituzu adibiderik jarriko? Badakizu errazago egiteko, adibideak hartzeko. Egia da, hiru adibide erakutsiko dizkizuet. Lehenengoa Neil Moller idatzitako mikroipuina da, irakurtzeko bideoa gelditu. Kontakizunak erakusten digu beste batzuek sufritzen dutenean isilik geratzen bagara, batzuetan biktimak ere izan gaitezkeela eta ez dela inor egongo geure burua defendatzeko. Elkartasunaren eta erantzukizun kolektiboaren garrantzia azpimarratzen du, besteen sufrimenduarekiko axolagabekeriak injustizia denoi heltzeraino hedatzea ahalbidetzen duela erakutsiz. Bigarrena Ernest Hemingwayena da. Agian harritu zara oso txikia dela ikusterakoan, Baina bai, lau hitz ditu eta mikroipuina da oraindik. Erabili gabeko haurtxoen zapatak aipatzea haur baten galera ekartzea du gogora, tragedia bat iradokiz, heriotza goiztiar bat edo abortu bat bezala, zuzenean deskribatu beharrik gabe. Ipuinaren indarra, tristura, hutsunea eta mina hain formatu txikian transmititzeko gaitasunean datza, xehetasun txikienak ere sakonki hunkigarriak izan daitezkeela erakutsiz. Azkenik Joseba Sarrionandiarena. Beharbada eskola aipatzean zalantzan jartzen du eskola konbentzionala beti ikasteko lekurik onena edo bakarra izatea, ikaskuntza edozein unetan eta lekutan gerta daitekeen jarduera delako ideia indartuz. Ni oso irakurlea ez den pertsona bat bezala esan nahi dut irakurketa metodo honek izugarri harritu nauela. Ez nuen inoiz erreparatu mikroipuinetan, baina klasean eman nituenetik bakarrik iritzi positiboa daukat. Harrigarria iruditzen zait nola hain hitz gutxitan mezu edo emozio bat transmititzea lortzen den. Batzuetan istorio luze bat baino gehiago ere jo zaitzakeena. Lehen esan dudan bezala asko gustatzen zait, bakoitzak ikuspegi desberdinetik begiratu ahal izatea eta bere pentsamoldeari zerbait berria ekartzea. Orain, azkenean, nire mikroipuina irakurriko dizuet. Badakit bideoaren hasieratik entzuteko gogo handia zenutela. Amaiera deitzen da, eta horrela esaten du. Negarrez, kolpe batez, atea itxi nuen, isilik geratu nintzen, arnasestuka, nire barruaren oihartzuna pixkanaka itzaltzen zen bitartean. Kanpoan, euriak gogor jotzen zuen, baina nire arimara bakea itzuli zen, dena amaitu zela konturatzean. Ez dizuet esango zein den mikroipuin honen metafora, nahi dudana da zuek pentsatzea da. Ea ze bururatzen zaizuen. Beno, amaierara iritsi gea. Baina, bueno, benetan, pilo bat gustatzen zait zuekin gai hau lantzea, eta, bueno, espero dut hurrengora arte bat izatea eta ez inoiz arte. Agur!